Bueno, egia erlezaintza orokorren ez dela izan ofizio profesional bat, eta profesionalizate horretan, egia da gure kasu mintzat bi izanik, desente dibertsifikatu dela. Batetik nahietik eta bestetik beharretik de bai. Eta fase horretan, bai dazkeo bisita gidatuk edo ikastaro desberdinak, eta bisita gidatuen helburua da, azuk esan dezuna ez diaguk gite dugu, ez dia ez erle gite dute, orduan, oazen bedaioa, oazen erleta, eta ikusi ezagon erlein nola iteuten ez dia. Eta, pixkat, helburu horiek dira pixkat didaktikok edo, jendea pixkat barneratzen juteko, produktu honeratzen daun lana, erlezainan ofizioa, eta aldi beren erlean garrantzia. Jendeak, bisita horietan eta parte hartzen duen jendeak eta interesa erakusten du, somatzen duzue jendearengan badagoela jakin mina erlezaintzaren inguruan? Nik uste baietz, eta gainea esperientzia bat berezia, azkenen erleak burrumba handia diteu, guk erlezain jantzia jazte momentu, gu egunerokotasunen ja ez gehiago hartzen, erlean burrumba hortaz, baina burun bueltan 10-15 edo 30 erle entzuteak badu bere esperientzia berezitik hande bai zerbait, eta horrek egia da jendea irakartzeiola, eta egia da urtero erlezain berrik ateatzeiela, etxeako ez dira edo bintzat ikasi nahitik. Matin lehen aipatu duzu, hortxe ari zaretela, jada urte batzuk bai, Inaxio eta Biok Balerdipeko erleak proiektuarekin, eta hortxe ogibide bihurtze horretan edo jada bihurtuta edo hori ere, esan duzu, gune batean apustua egintzen dutela, eta zer nolako bidea ari da izaten, hori ogibide bihurtzearena? Bidea errexak gorra o nola esan nuken, politia ere bai, azkenen, nahi deulako ahi gauntan, niok ez dugu esan ontan aitzeko, asko baina kontrakoa, hortik nola ingo zeba beti esategoen gauza da. Baina, ni momentu ontan egunekon erletan nabil, Inaxiok erle denboraldia esan nuke udaberritik udazkenea erletan aitzea, eta gero bestelako lan batzuk egiteitu, baina, forma hartzen nahi geha, ikuste dugu posible dela, eta sinista egunez, bide ontan jarraitzeu. Eta esan dugu, profesionalizazio edo hortik bizitze nahi horretan, produktuak epatu ditugu, azoketan ikusten ditugu, zuen produktua, Tolosako azokan izaten zarete, bestein bat lekutan ere bai, zentzu horretan, horrelako zue bezalako ekoizleak, bertako inguruko ekoizle txikiak, hor sortzen den sare hori, azoketan eta dagoen sare hori, zemateraino da garrantzitsua zuentzat? Oso garrantzitsua nik esan nuke. Batetik azkenen ja laguna dira, ekestia ekoizle soiak laguna dira, lankideke bai, zemain momentutan, eta, egia sinergia politia sortzea dela, azken astero elkartzea, eta nahiz da ogibide desberdina izan, denak gure urte guztiko guzta saltzeagoaz, eta aldi beren azokak, azken salmenta zuzen horrek, badauke erosleiko hartu man zuzena, eta gustoz esplikatzea gure ez bakoitzan ezaguarrik, eta nik uste gu bezalaxe, bai okinak, bai baratzezainak, eta lehen sektoren orokorren gauden postu guztitakok.